Kaixo lagunok, gaurkoan oso ipuin berezia daukat zuentzako. Bai, berezia eta oso zaharra da gainera. Badakizuen noizkoa? Euskaldunak kobazuloetan bizi ginenekoa. Garai hartan oso pozik ibiltzen ginen. Mendiz mendi alde batetik bestera egun guztian zehar. Baina gaua iristean, eguzkia mandrea joaten zenetik, korrika batean kobazuloetara joan behar izaten ziren. Eta zergatik? Ba gauean, gauekoak ibiltzen direlako. Izpiritu bihurri eta txar guztiak. Eta pertsonak antxezu den beti ikaratuta, kobazulotik mugitu ezinik. Batzuetan, kobazuloetan ere sartzen ziren, eta umetxoak zirikatu. Horrela, ezin dugu jarraitu, zerbait egin behar dugu, erabaki zuten batzar batean. Horregatik, Amandre eguzkiaren gara joan ziren, eta honela esan zioten. Eguzki, eguzki, lagundu egin behar gaituzu. Ezin gara lasai bizi, gauero, gauero, gaueko guztiak espiritu txar guztia gure gana etortzen dira. Batzuetan, kobazuloan ere sartu egiten dira. Eguzkia beti, gu laguntzeko prestakoenez, pentsatzen hasi zen. Eta bere izpilu zebatekin, kobazuloaren barruan, sua piztu zuen. Suarekin pertsonak postu egin ziren. Hotza joan egin zen eta goxo-goxo egin altzuten lo. Janaria prestatzeko ere behingoz bero-bero jantzezaketen. Eta horretaz gain, gaueko espiritu txar guztia ez ziren gehiago kobazulora gerturatzera ausartu. Bai, hasieran. Baina gero, konturatu ziren. Su hori etzela oso handia. Eta poliki-poliki kobazuloaren ate ondora antxe sarrerara gerturatzen hasi ziren. Oi, kobazulotik mugitu ezinik zeuden berriz ere pertsona guztiak. Eta zer egin dezakegu gau guztiamen geldi-geldi pasa behar dugu? Berriz ere batzarrean. Pentsatu zuten eguzkia mandraren zehozer esatea izango zela onena. Arrek beti laguntzen baizuen. Horrela babarriz ere denak hasi ziren urrengo egunean. Eguzki! Eguzki! Zure laguntza behar dugu! Eskerrak eman edizkizugu suagatik. Orain ez dugu otzik pasatzen, janaria goxo-goxo dago. Eta gauekoak ez dirako bazuloan sartzen. Baina sua txikia da eta... Antxe goten dirako bazulo atarian. Zozertarako atera nahi badugu ere, ezin dugu hankabat kobazulotik kanpo jarri. Eguzkia mandreak honela esan zuen. Lasai. Badakizu ezer egingo dudan? Poliki, poliki, gaua mozten hasiko naiz. Eta mozten, eta mozten. Eguna geroz eta luzeagoa izango da. Horrela, gauekok denbora gutxiago izango dute, zuek zirikatzeko, zeinen pozik jarri ziren euskaldun guztiak. Baina, iritsi zen momentu bat, non ezin zuen eguna gehiago luzatu, eta eguzkia mandreak onela esan ziren euskaldunei. Hau da egin dezakedan guztia, ezin dut eguna gehiago luzatu zuengatik. Baina gaurkoa, egun perezi bat izango da. Zergatik ikusiko duzuen. Urteko egonik luzeena. Eta horretaz gain opari polita duena. Alakoan, su erraldoi bat sortu zuen. Baina ez kobazulo barruan ez atarian baizik. Pertsona guztiek hori ikusi zutenean. Galdetu egin zioten, baina zertarako nahi dugu horrelako sua handia. Ikusiko duzue, su honen inguruan egin ezazue dantza. Eta bota itzazue dituzuen beldur guztiak, dituzuen kezka guztiak, ardura guztiak. Su honek guztia deusestu egingo du.
antxasi ziren dantzan eta dantzan, eta beldur guztiak bota egin zituzten suak erre zituelari. Badakizu ez de gauden hori, ez da? Bai, San Juaniko gau magikoa. Baina noski, gau hori ere, bukatu egin zen, eta sua hundia izan arren, txikitzen hasi. Egun sentirako, itzalita zegoen, eta pertsonek aldetu zioten eguzkiari. Baina, sua itzali da, orain zer? Lasai esan zuen eguzkiak. Urte guztirako duzue babesa, hor bota duzuen guztiarekin. Eta badakizu ezer? Nik orain, ez dudala eguna, hain luzea utzi. Gauari ere bere txanda tokatzen zaio. Poliki, poliki, eguna mozten hasiko da eta gaua luzatzen. Baina begiratu ondo, su horren errautxetan, opari bat utzi dizu edalako. Pertsona korrika joan ziren, eta egia zan, antxe, zio zer gertatzen ari zen, suaren errautxetatikan, landare bat jaiotzen hasi zen. Ai, kontu ziztada egiten du zer da? Badakizu ez ze landare zan? Eguzki lorea, eta eguzki konela esan zuen. Lore hori hartu, eta kobazuloko atarian jarri zazue. Egunez eta gauez, espiritu txar guztietatik babestuko zaituzte. Antxe jarri zuten, eta egia zan. Handik aurrera, inongo gaueko ketzuen kobazuloko jendea gehiago zirikatu. Kobazuloetatik atera, eta baserrietara ere iritsi da eguzkilorea. Eta zuek, erretzen aldituzu esan joan gauean, zuen beldurrak. Badakizue, erretzeaz gain salto egiten baduzue, oraindikan hobe baina itxaron esua txiki-txikia izan arte. Eta eguzkiloreak, ezagutzen aldituzue. Bueno, ala bazan, edo ez bazan, ipuñau ere bukatu zan. Ondo, ondo, segi lagunak! Muaa!